Ondo, ezin dugu egin berbarik, ezin dugu egin berbarik. Bahiketaren hasiera zen, nazioarteko uretan kostatik 360 itsasmilara arrantzan zirela bahitu zuten Somaliako piratek alakranatu ontzia. Bermeoko ontzia izanik, herritarrak Euskadiko agintariek lagunduta kalera atera ziren askatzeko eskatuz. Herriarentzat zozer gertakizun, ezoizko gertakizuna zela eta herria batun zen. Bien bitartean armadorek Madrileko gobernuko ordezkariekin bilerak egin zituzten. Egoera nabarmen gaiztotu zen piratetako 2 atxilotu zituztenean. Presio modura piratek 3 arrantzale hilko zituztela mehatxatu zuten. Azkenean, bitartekari lanei eta erreskatearen ordainketari esker 47 egunera arrantzaleak etxera bueltatu ziren. Alakranaren bahiketak mugarria ezarri zuen, ordutik Indiako ozeanoan dabiltzan ontziek segurtasun pribatua daramate. Gainera horri gehitu behar zaio Atalanta misioa. Itsasoz eta airez militarrek ingurua zaintzen dute. Ondorioz nabarmen jaitsi dira itsasoko lapurretak. Baina nork ordaintzen du segurtasun pribatua? Hasieran, erdia armadorek eta beste erdia Jaurlaritza eta Espainiako gobernuaren artean. Duela 5 bat urte, Madrilek utzi egin zion laguntza emateari. Tarteka izaten da bahiketaren bat, baina egoera askoz lasaiagoa da. Orain, Bermeoko 51 atunontzi izozkailuen ardurak beste batzuk dira. Piratak gaur egunean arrantza ilegalekoak dira. Normalean asiatikoak izaten dira, ez dute ingurumenaren jasangarritasunik betetzen, ez jasangarritasun sozialik ere betetzen. Batzuetan txarretik ere ona ateratzen denez, bahiketaren ostean Etxebastar enpresak bere produktuei alakrana izena jarri zien, izen ezaguna asko eta askorentzat.